Biratzen jendea, ez keritzen digute. Ze keritzen keguk ez abitzen dugu euskaraz. Si hori ez da gila, nola que ez? Ze metodoak ez balitzen para ezer, urren urtean paeka. Bagoatzen? Gora guatu taldea! Bukatu da ikasturtea! Aeka! Ei, presta zaite safari behanderako, guazen! Eta zuek zer! Venga, animatu! Begira, ez da ensaia. Nik ez dut inoiz lortuko. Begira, neskak, ikusi eta ikasi. Check this out. Ikasi zu, amalau! Hau, baldintza baino zailago da. Venga, saiatu, lor dezakete. Baldintzak eberrete! Baldintza eta subjuntibo. Ehem! Joder, jiji! Betiko kabroia. Euskara gainditzeko ukondoa altza. Ia, urrengoa bai. Ni naiz, zuzara, Ikusi eta ikasi. Kakasara, ze gogorra den euskara ikastea. Ez izenezkoa da. Jiji, eman bostekoa. Zurrumurru bat entzun du, Gargamel etorriko da urreko multzoan aikara. Zer diozu? Iritsi da eguna, guazen froga egitera. Begira, hor dago abe. Entzumena. irakurmena. Idazmena! Entzumena. Lortu dugu!